bagere iristen, abisatu, bale? Talde gaztea, alde batek talde gaztea, baina pizka bat erreta. Beste entrenatzailea egon da urte pilo bat, eta azkenean dira 9 urte. Orduan, nik uste dut, ja azkenean dago mensajea, mesua eta hori, ja jendeaz da hartzen. Ja, eta bai, eta igual behar dute beste indarra, no? Beste pasito bat, eta gurekin, bueno, hortik goaz. Ere gauda aldatzen, gauza guztia, klaro. Gu daukagu ziklo bat. Eta ziklo bat da 3-4 urte gehiago ez. Bestela eske jokalereak zure mesua ja pasan del. Bai, orduan nik uste dut da hori. Ni nahi dut egin base handi bat, sistema daude pilo bat. Por lo menos eso, base ona, plakatzeko, jolasteko, gu horrein daukagu neskak hemen dira Liga Baska. Orduan, apostua da hori ikasteko, jende estekin, eta gero, igual aurkituko dugu fitxaje batzuk, baina, niretzako beti gotzeko, hori bai. Bai, azkenan, a ber, alba da, bai, baina, nik uste dut lehenengo da, pintzeko, lehenengo harri bat ikasteko eta gero igotzeko. Gure asmoa da, kalitatea badokate. Orduan, ikusiko dugu, a ber. Orain, gogoak. Niretzako da, una pasada, da una esponja, beti daude galdetzen, beti daude pres egiteko hor da gure indarra. Eta, beste aldetik igual ez daukagu esperientzia gehiago. Orduan hor, hor da la contraprestación, ez dakit nola esaten da hori. Orduan, azkena horretarako adibidez, orain Ergina Kopa horretarako da, hartzeko pizka bat mekanismoak eta lako gauzak, eta gaude ikusten hori gure joko sistema, eta ja baude egiten gauza pilo bat. Argi daukagu, lehenengo partida da Portuensen kontra, da Liga. Hau da, gueltzako pretemporada. Daukagu, partidu oso ona, getxoren kontra, ikasteko, jolasteko, eta ikusiko dugu, gabe. Jolastu behar da, azken igual badago txartel gorri bat, badago ez daki zer, partidu bat dauka ez daki zen gauzak. Orduan, gu daukagu gure bidea, ingo dugu gure joko sistema, daukagu gure tresnak, hori jolasteko, eta, a ber. Barra nik uste dut da erreferente bat. Bai mutiga, bai neskak, antzekoak dira. Eta niretzako Eibarren lana da oso ona. Hemen neskak daukate leku oso ona igotzeko. Ez bakari rugbean, pertsonaki, dana. Hemen dago, giro, direktiba dago oso zentratuta gurekin, eta niretzako hori da, cambio de la leche. Eta nik uste dut hemen Eibar neskan daukate, suerte increíble, sorte ona. Ni nago Euskal Selekzioarekin bai, eta hemen badaude sub-18 batzuk daukate nivel oso onak. Eta hemen normalean urte honetan batzuk ja igual daude Espainiako Selekzioarekin bai. Azkenean daukagu talde oso gaztea eta hori jolasteko Division d'Honor honekin nik uste dut behar dute esperientzia gehiago disfrutatzeko mail hori. Orduan guk espero dugu igotzeko zuzen, bestela repeskan.